Bigarren atala izango litzateke egoeraren egitura. Ez ja iraganaren egituraz, baizik eta egungo abagunearen edo egoenaren egitura. Prozesu zabalago baten barruan, badugu ponentzia bat espezifikoki diagnostikoaz, hemen azalduko duguna baino askoz ere xeheagoa horretaz, baina hemen nolabait labur-labur, nolabait sintesi eragile bat aurkeztuko dugu. Egia da, nola goazen galdetuta, nola gauden eta nola goazen galdetuta, ez gaudela erantzun bateragarri xamarrak emateko moduan, gure artean hor divergentzia handia dago, logikoa da moduan, batetik arrakala politiko, estrategiko garrantzitsu batetik gatoz, bai herri moduan eta bai euskalgintzaren baitan ere, eta horri lotutako emozio, historio, ideologia ondar, uste mindu eta frustrazioak, frustrazioek pixua dute. Uste dugu badaudela arrazoiak, baditugula arrazoiak ikuspuntu desberdin horiek mahai batera biltzeko, eta galdera egin dezakegu, eszeptizismo apur batekin, ia egin dezakegun hori mahai batean esertzea, aspalditik ezagutzen ditugun leporatzeetan, frustrazioetan eta banatu gaituzten arrakaleen ariketa psikologiko horietan trabatu gabe. Ni baiezkoan dago, behar dugulako, eta momentu horretan horretara deituta gaudela uste dugulako. Hala ere, uste dut, bitasun bat gutxienez kudeatu behar dugula, nola goaz galdera horren aurrean, txamponaren bi alde, minimoki, batetik txamponaren alde batek esaten du ez gaudela ondo, eta gaixotasuna serioa dela, minbiziaren aldea nolabait esan da, minbizia izan badugu, minbiziak jarraitzen duela, eta gainera konplikazio gehigarri batzuk dituela azken aroan, hau da oroar gure gorputza ez dagoela ondo, eta munta handiko desafioak ditugula, sendatze prozesu erren honetan eta gaixotasuna ez dela gripea, nolabait esan da. Baina beste aldetik txamponaren beste aldeak dio egin duguna ikaragarria izan dela. Aurrekari gutxi, munduan aurrekari gutxi duen prozesu bat egin dugula, munduko hizkuntza minorizatuen eta estaturik gabeko hizkuntza askoren tropeletik tiraka doan txirrindularia gara, momentu honetan, ikuspuntu global batetik, eta egin dugun eta egiten ari garen ibilbideak elementu inspiratzaile, esperimental eta estimagarri asko duela. Handia dela, nolabait esan da, egin duguna eta egiten ari garena. Hori ere badela txamponaren beste aldea. Bitasun horretan zeri eman lehentasuna, nola ikusi nahi dugu botila, betea edo erdi hutsa edo erdi betea. Hori alde autu bat izan liteke, oso zilegia, baina behar bada zentzuzkoagoa da ohartzea, ez da bakarrik botila nola ikusi nahi dugun, baizik botila horrek zuloa duela, eta likidoa galtzen duela, likidoa betetzen ari garen neurri berean, eta hori dela galdera. Beste metafora bat ere erabili izan dugu azken urtetan, eta da Urbiako metafora. Arantzazutik abiatu baginen aizkorrira iristeko, aizkorri mende tontorra ulertzen baldin badugu, euskararen komunitatearen garapen oso xamar bat. Esan dezagun, 60 urteko ibilbidearen ondoren Urbiako lainopera iritsi garela. Eta metafora horrek adierazten du, batetik meritu handiko ibilbidea egin dugula Arantzazutik Urbiara, igoera dago, eta 60 urteko igoera izan da, eta meritua barreiatu egin behar dugu norabide askotara. Baina pixkat Urbiako lainopeak erakusten du baita ere norabide krisi bat, mendizalearen norabide krisi tipikoa, lainoa sartu da, uste genuen gertuago dela, eta gainera, eta nundi da, handik, badago hor norabide krisi bat, gero zehatziago azalduko duguna, zentzu askotan, eta hor Urbian, uste dut abaguneak ematen dizkigula bi aukera, eta da,
batetik bertan goxo egitea, bai? Eta moteltze zantzu batzuei men egitea eta Burbiako fondan txorizo jaten geratzea, eta gero beherantz egitea, segurezko ez. Eta beste aukera da, neska mutilak, goazen bigarren ziklo bat, goizen aizkorri enkaratzera. Hemendik aurrera horrek eskatzen duen guztiarekin, ez da? Kike Amonarrizek aipatu izan du inpase hitza, inpase moduko batean dagoela, esango genuke une delikatu batean aurkitzen dela euskararen biziberritze prozesua, inpase hori marrezteko esan liteke, alde batetik ezagutzan aurrerakada handiak eman ditugula, ia ezagutzaren unibertsalizazioa esparru batzutan, gune geografiko batzutan, atzma miez ukitzeko aukerak amestu ditzakegula, baino beste aldetik, beste hainbat arlo argi gorriak ematen ari zaizkigula, ez da? Arnazguneetako bilakaera, gure kulturgintzaren erreferentzialtasuna ahultzea, telebistako bezalako elementuen gainbehera edo kresia, kontsumoaren fragmentazioa, eta bereziki erabileraren kurbaren estankamendua eta abarrez. Guzti honen atzean, eta eragile moduan, asko simplifikatu beharko genuke, baina esan dezagun eragin eta munta handiko ingurune aldaketa bat bizi dugula, bai? Mila adar eta elementu asko simplifikatzeko esango genuke batetik gizarte aldaketa bat, bai? Hiperkapitalismoak, hipermodernitateak eta globalizazioak dakarren gizarte burubide aldaketa bat zentzu askotan, eta igual hizkuntzari begira esanguratsuenetako bat, nolabait atxikimendu modalidadearen aldaketa belaunaldietan, ez bakarrik belaunaldi berrietan, baita ere ez hain berriak garen belaunaldietan ere, zapping gizarte bat dakar hiperkapitalismoak, menu zabalean mugitzen den gizarte bat eta atxikimendu ahulagoko bat. Eta hau dator segurazko hizkuntzaren alegin bipilak oraindik ere beste konpromiso eta atxikimendu kolore bat eskatzen duen garaian. Beste hainbat elementu daude, migrazio fluxu bitarikoak, populazioaren zahartzea, eta abar asko luzatu gintezke gizarte aldaketa globalak gurean ganduen eraginean, baina uste ezagun hor formaluta gizarte aldaketa batetik, eta bestetik teknologia aldaketa, ezta? Eta teknologia aldaketari lotutako beste hainbat transformazio, kontsumoaren fragmentazioa, eta kontsumoaren fragmentazioak gizarte fragmentazioa dakar. Eta gizarte fragmentazioak euskararen biziberritzea bezalako komunitate ahalegin bati hainbat adarretan eragiten dio, ezta? Katalanak ere ari dira esaten, ezta? Globalizazioa eta digitalizazioa espero gabeko bi inpaktu handi izaten ari zaizkiola katalan komunitateari, hizkuntzari, eta galdegai berria dakartzala mahai gainera, ezta? Zer esanik ez, gurean ere horrela edo are gehiago gertatzen ari dela. Eta guzti honen inpaktua ez da soilik lehen aipatu ditugun adarretan, adar guztiak baitira eraginak aipatu dugun ingurune aldaketa honen bidez, baizik baita ere sustraian ere, bai gizarte aktibazioan eta bereziki kontakizunean berean eragiten du gizarte aldaketa honek. Aipatu ditugun eragin hauei, eragin berriago hauei, esan ezagun, gehitu behar zaizkio gure ezintasun eta zailtasun estrukturalak. Ezagutzen ditugunak, baina ahaztu behar ez direnak. Batetik, gure hizkuntza komunitatea lurralde politiko desberdinetan banatuta daukagu, eta botere politiko mugatua daukagu nolabait. Ez daukagu nolabait hizkuntza politika oso eta bere gain bat egiteko aukerarik ez dugu, eta ez dugu izango, ponentzia honetan planteatzen dugun 25-30 urteko ziklo honetan. Hori da zapaltzen dugun lurralde politikoa. Bestetik demografiaren egitura, demografiaren agin egitura,
migrazio fluxu bitarikoak, eta bereziki demolinguistika, oraindik ere ez da, demolinguistika edo hizkuntzaren demografia sorgina ere bada zapaltzen dugun zorua, ez da. Egoeraren marrazki sintetiko honetan diagnostikoa kokatuko dugu orain eragiletzan, hizkuntzaren eragiletzaren diagnostikoaz zertxobait esan da, baita ere, aitortu behar dugu, hizkuntzaren eragiletza antolatua interes sortuen sare bat ere badela, ez hori bakarrik, zorionez, baina hori ere bai, ez da, azpiegitura moduan egonkortu diren euskararen inguruko erakunde eta sektoreek badituztela sektore interesak ere, ez da? Hau da, zuzenean edo zeharka euskaratik bizi edo euskararen bizi berritze prozesutik bizi den edo hortik jaten duen pertsona eta erakunde multzo bezala ere askotan ulertzen dela sektore hau, eta sortzen duela mesfidantza puntu bat, bai, arlo politikoan eta beste hainbat eragileren aurrean, ez da? Eta badugula hor zilborkeria puntu bat ere, ez da? Askotan badirela gune eta sektoreak euskalgintzan euskararen zilbor sentitzeko joera dutenak, hor dugula joeratxo estruktural bat, baina, sektorearen interesak zaintzea dala gauza bat, eta horiek bigarren mailan utzita norabidei buruz modu orokorrean pentsatzea beste gauza bat, ez da? Egoeraren egituraren marrazki honetan, gehien bat arlo kezkatuak edo kezkagarriak izan dira, egoeraren potentzial positiboago bat aipatzeko, beste zerbait ere identifikatu liteke, eta da aukera leiho bat. Esan dezagun, adostasun politiko berriak lortzeko aukera zabaltzen duela aro honek hainbat arrazoiengatik, ezta? Egia da batetik kultura politiko desberdin anitzen konkursoa behar duela, hizkuntz politikaren inguruko adostasunak, baino baita ere egia da, euskaltzaletasunetik gertuen egon diren bi kultura politiko orain arte ezinezko izan dutela, aurreko aroan ezinezkoa izan dela haien arteko akordio politiko zabal txamar bat gai honetan, ez da? Eta esan dezagun bi mundu abertzaleen gai honetan, bi mundu abertzaleen karril hori sendatzeak ireki dezakela aukera leiho bat, bai beste kultura politiko zabalagoen akullu moduan, eta nolabait bai arlo politikoan geometria aberatsago bat sortzeko aukera moduan, eta horri oraindik heltzeko gaudela, eta segurazko ez gaudela honetan ere, beste 10 urte galtzeko aldartean. Egoeraren marrazkiarekin bukatzeko, aitor dezagun, badakigu, ez dugu hemen konsensu pretentzio handirik, badakigu ikuspuntu desberdina daudela ez bakarrik iraganeko ibilbidean, baizik eta egungo analizian ere bai, pesimismo eta optimismo dosi desberdinak har ditzakegula honen baitan. Behar duguna dela aurrera joateko sintesi eragile bat eta oinarri batzuk partekatzea zer egin behar dugun galderari begira, ez da? Eta egoeraren marrazkiarekin bukatzeko ikuspuntu desberdinek har dezaketen oharpen bat, ez? Eta da, gauza asko egin ditugu, eta balorazio desberdina egin dezakegu hiei buruz, baina orain arte egin duguna egitearekin ez dugu aurrera egingo. Oharpen hori abiapuntu hartuta, orain arte egin duguna asko izan da, baina orain arte egin duguna egiten jarraitzearekin ez dugu aurrera egingo, eta hori hartzen dugu akullu hurrengo ataletarako.